Bai, positivity elkar banatzea da, ez? Bueno, guk egiten dugun lana jendearekin egotea da, beti batzutan tristuran, beste batzutan posak egiten ditugu, eta euskerarekin ere berdin gertatzen da, ezta? Jarrera positibo bat eduki behar dugu, euskararekiko, hitz egin behar dugu, sentsazioak transmititu, bai jokalariei, bai gure lagunei, eta beti modu aktibo baten, ez? Egi esan, Eibarri gozanean ba, ospatzeko bertso bat bota nuen, eta bueno, nik uste dut jaialdietan eta posean ere ba, gure barrutik ateatzen zaiguna saiatu behar garela ateatzen, eta niri ba, askotan euskera ateatzen zait, edo, eta modu honetan bertsoa, eta ba, pentsatu nuen modu polita zala euskerarekiko jarrera bat eukitzea, euskeraren aldeko aportazio bat egitea, eta bueno, nik uste dut polita geratu zala, ez jaialdean. Bai, bertsoaren bukaerak zioen gogor saiatzen denantzat ez dagoela mugarik, eta nik uste dut euskerarekin ere berdin gertatzen dela. Modu aktibo baten, beldur gabe, lotzai gabe, euskeraz egiten badugu, ba, arro sentitzen garelako, euskalduna garelako, ba, nik uste dut bidea hori dela. Ez, zenbat eta gehiago euskera egin, posik egin, modu aktibo batez, euskera aurrera aterako da, ba, maite dugulako eta batez ere behar dugulako, ez, gure sentimenduak, gure jarrerak espresatzeko eta eguneroko bizitzan bizitzeko, ez. Bueno, niretzat euskara da barruan daukadan zerbait, ez, nire gurasoek, nire aiton amonek erakutsi zidatena, eta bueno, bizitzaekiko baita ere ba aktitude bat, ez? Euskalduna gara, hizkuntza bat daukagu eta hizkuntza hori ba, askotan bihotzetik Espainetara eramaten dugu. Eta bueno, nik uste dut lehen esan dudan bezala ez garrela lotzatu behar, bai hemen, bai han, gure lagunekin, dakienarekin, ez dakienarekin, modu positibo baten, modu aktibo baten euskara erabili eta euskaraz gozatu, euskaraz sufritu, euskaraz barre egin, euskaraz negarre egin, hori da barrutik ateratzen zaiguna. Gertatu zana gertatu zan eta bueno, nahi gabe atera zitzaidan. Egia esan, ikusten duzunean zure hizkuntzarekiko respetu falta dagoela eta bueno, ba pixkat minduta sentitzen zarenean, ba batzutan horrelako gauzak egiten dituzu, barrutik ateratzen diralako, ez? Baina niretzat oso importantia da respetua eta euskararekiko respetua, eta hori galtzen dugun egunean, ba, dana galduta egongo da. Orduan, danok egin behar dugu ba, gure hizkuntza respetatzeagatik, bai hemen, bai han, edozein tokitan, eta gu daukagun zehose da, aspalditik, urte askotatik, eta bizirik mantendu behar dugu.